Bi motatako pertsonak daude, beren buruari galderak egiten dizkiotenak eta ez dutenak halakorik egiten. Eta naiz ari zer dago afaltzeko motako galderez, benetako galderez ari naiz. Lo egiten uzten ez digutenez, eta Martera iritsiko bagina, eta urak betiko iraungo balu, mota horretako galderez. Eta plastikoa ez balitz zaborra izango, eta makinek bizia sortuko balute hutsetik, geldiaraz dezakegu zahartzea, eta klima kontrolatu, gure ametsak egia bihurtzen lagundu diezaguke adimen artifizialak, eta oraindik amestu ere ez duguna aurkitzen, halako galderek piztu egiten gaituzte. Jauzika asteko gogoa ematen digute, irribarre egitekoa, garrasi egitekoa, eta, zergatik ez, esatekoa. Batzuek mota horretako galderak egiten dizkiote beren buruari, eta gero, gainera, erantzuna bilatzen saiatzen dira. Zu ere halakoa bazara, zuretzako moduko galdera bat dugu Teknalian. Eta mundua aldatuko bagenu. Teknalia talentua, sinetxi, sortu, hazi.